Orain, Euskal Herriko soinutresna berezi bat ezagutuko dugu. Txalaparta. Eta txalaparta zer dan jakiteko gurekin daukagu Ramon Goikoetxea. Aspaldidanik, txikietatik txalaparta jotzailea. Berak aurkeztuko digu txalaparta. Nola jotzen zen, zertarako eta txalapartaren inguruan gertatzen zen guztia. Bueno, hau da Basarrilla, Astiarrako ingurun dagoen bat, Donostikoa, Barrio Amara, Erbetegi Etxeberri. Gu hemen jaio ginen. Oain 75 urte eta oain 80 urte. Hemen jotzen nun. Eta etortzezian Auzuetatik, ja Donostitik, txalaparta aite zutenien etortzezian, zurrutea. Auzuetatik, handik, denetatik etortzezian. Eta gero nahikoa jandeatzean, balantzagein. Gu atxonatzen aitezian, holan azpiti pasata. Txalaparta jose guan. Euna zabaldu hartzen mentxe, erdi moskortuta. Ramon, eta txalaparta ze okasiotan zen motiboagatik jotzen zen? Motiboa, zan, zaharrak bukatzen zienean, tolarian, hori da, usa joat, beste gauzakin nola jotzen, Andre Madalen, igual, txalaparta jotzen zan. Olak egon ziren horon teilatun, eusile baiziek jotzeko, suño hobi atertzeko. Bilan dehin da, magine fierrai. Hola sagatzen. Nea zen izan, 13 urte egin. Eta 75 egin hemen zeitet. Launa erdi baino jo hildia. Eta oan berri egin. Ni baino jatorra hua lenguzu bagin. Eta hola zeite dugu, hilatzen hori biliako dugu. Txalapartan da txalaparte hemen. Zaharduan da zahardu hemen da txalapartago. Bihin artien txalaparta jotzea eta batetu izena tukutun. Eta bestiak urgunak. Eta bihen artien jotzea hori.